Beñat, Amaia, zaintza ez profesionalen inguruko saioa osatzen ari gara. Eta Beñat, zuzara pertsona zaindua. Nire zaindua, bai. Konta iguzu ze gertatzen zaizun? Bueno, bera nahiko profesionala da, oso ona da, zaintza lanetan, bai. Zer gertatzen zaidan, duela urte eta erdi, ela diagnostikatu zidatela. Hori da. Orduan nire gorputza aldapan bera doa, eta denboraren poderioz laguntza behar izaten dut gero eta gauza gehiago egiteko. Oso azkar doa aldapan bera. Bai, duela urte eta erdi, nik gogatzen dute diagnostikoaren zenengoenean, bizikleta hartu nuen eta egin nuen 4 egunetan iaia 400 kilometro. Bizikletaz, kanpin denda eta gauza guztiak eramaten. Zer da kezkagarriagoa? Dependentzia maila handitzen joango dela jakiteak, edo heriotza uste baino azkarrago etorriko dela jakiteak? Bueno, biak dira txarrak, Bai. Biak dira oso txarrak. Baina zer ematen dizkiozu buelta gehiago? Lehenengoari. Dependentziari, porque gero heriotza azkenean, oitutzen za hasieran, pero ezin izango dut eskiatu. Gero kontuatzen zara, eskiatu barik bizi daitekela nahiko. Ezin izango dut mendira joan, bardin, ezin izango dut txirrindula. Bizi daiteke, baina gehien kezkatzen nahuena momentu honetan da pentsatzea zer datorkio nire familiari. Bai. Porque datorkio ederra. Bueno, eta berari, ez dakit, baita ere bizi behar da ikusten besten dependentzia daukazula, ez da? Karga bat izateak kezkatzen zaitu? Bai. Bueno, berari, baina baita ere, nolabait pertsonalki onartzea ezarela gai eguneroko gauzak egiteko. Horre frustrazio handia dakar. Bai. Normalean, nik hau esplikatuko nuke zuzoa zela momentu batetan, eta ez dakizagaitik jaisten duzu peldaino bat. Peldaino horretan ohitutzen zara bizitzen, baina handi gutxira, beste peldaino. Adibidez. Atxo, moletik izakizu. Baina, atxo etorri nintzenean etxera laguntza eskatu izan nuen atea zabaltzeko. Ondokoaren gana jo nuen eta esan parkatu, zabaldu aldiaz batea, porque nik ez neukan indarrik giltzari buelta mateko. Lehenengo aldia da hori gertatzen zaizu. Bai. Beñat, zu orain ze etapatan zaude? Ze etapa nagoen, bueno, azkenengoetan, bizitzen, saiatzen, umorea eta esperantza eta proiektuak mantentzen. Kostatzen du, baina horretan saiatzen naiz egunero praktikamente. Bai. Oraindik ez duzu erabiltzen ez da katakarik, ez gurpildun aulkirik, ez ezer. Ez momentuz ez, suposatzen dut momentu batetan helduko naizela gurpil aulkira. Eta hori izango da eskaloi handia. Nola imaginatzen duzu momentu hori? Ez dut imaginatzen, ez dut ikusten. Ez dut ikusten, porque badakit zer den aulkian jartzea, baina ez dakit zerako eraginakiko duen nire bizitzan, ezin dut aurre ikusi. Eta nire ondokoen bizitzan ere. Baina gero eskatu beharko dut, behar izango dut laguntza profesionala, porque importantea da ez bakarrik ni zaindua izatea, baizik eta zaintzaileak ere bai zaindu behar dira. Eta behar dute haien espazio haien momentuak, oso importantea dira. Ez nahi sentitzen erruduna, porque hau tokatu zait eta tokatu zait. Ez dago bueltarik, ez dut esango inoiz, hau injustua dela, hau bizitza da eta tokatu zait. Baina oso, ez dakit nola esan,
zama bat naizela, hori ezin dut nire burutik kendu. Eta gustoko dutela eta gustora egiten dutela, zalantzarik ez. Baina zama bat naizela, hori ere ezin dut kendu burutik. Beñat, zer da egin ezin dezakezun gauzen artean, gehien gustatuko litzaizukena egitea, berreskuratzea? Ez dauka zalantzarik bizikleta. Zure esperientzia kontatzagatik, mila esker. Zuei ere, bai? Venga, Eta zure etxeko ateak zabaltzagatik? bai, eta lehioak. Eta lehioak, bai. Eta lehioak, bai. Zuen zeruaz, disfrutatzen.